liburuzka nazizerien dekozue izenburue nahiko bitxizia dana. Si las brujas existieran, la ley debería reclutarlas para el rey, en lugar de perseguirlas. Alonso de Salazar, inquisidor. Elisa Bera, inquisizioe bera pizkat alboratu inbazan, bertan bera itxibaban, hori persekuzioi da, hori sinizkeri joi, zerreuen horren barrenien, Maite gaitetu dauen moduen, bestelako suster moduko batzuk eguesan. Probablemente dos ejes, dos columnas que van a servir, están sirviendo para, de alguna manera, sujetar este entramado que estamos construyendo hoy. Libertad de pensamiento y de conciencia e igualdad. En esas dos columnas se fundamenta el manifiesto que está resumido al final del folleto y que van a leer hoy en euskera y en castellano la alcaldesa de Zaldibar, euskera, Eneritz Azpitarte, eta Mailabiko Igor Agirre, alkate jaunak, datozela manifestue irakurtzera, mesedez. Durango Medinaldeko alkateek Gerediagako Foru Zelaian urrengo aldarrikatzen dugu. Sarri esan da, gure arbasoak berdintasuna eta askatasuna nagusi ziren lurraldean bizi izan direla. Horretarako, foruen babesak eta gizartearen ohitura eta tradizioak zeresana izan dute. Hala ere, hainbatetan, beste bide bat hartu da eta pertsonen askatasunaren kontra eginda. 1617-18 urteetan, Durango Merinaldeko batzarretan biltzen ziren elizateetako fidelek zorrinkeria salaketera erabili zuten sarri, euren herrietako gizon eta andreen kontra zigor neurriak hartzeko. Zer bekatu egin zuten akusatutako gizon eta andre haiek? Funtzean, gizarteak finkatutako uniformetasun sozial, politiko eta erlijiosotik kanpo euren bizimodua egitean. 1618ko ekainaren bostean, Merinaldeko batzarrean bestelako ebatzi zuten. Aztolan, auzitegi etxeko kartzelan, zorginak zirelakoan preso zeuden hiru andreetatik bi aske ustea. Garai berri bati zabaldu zizkien ateak erabakiak. Beraz, sasoiko fidelen oinordekoa garen aldetik eta herritarrek emandako agintea erabiliz, barkamena eskatu nahi genieke haien ondorengoei. Orain, 400 urte pentsamendu askatasunaren aurka hartutako erabakiek sortutako min eta zamilengatik. Eta era berean, tinko arraldarrikatzen dugu. Andre eta gizonen arteko berdintasuna aintzat hartuta, pentsamendu, kontzientzia eta sinesmen askatasuna gizartearen oinarrizko zutabea izateko lan egingo dugula. Ondorioz, euren arkako ekimenak gure erakundeen gaitzespen zuzena izango dute. Los alcaldes y alcaldesas de la Merindad de Durango, reunidos en la campa fuera de Gerediaga, proclamamos: que a menudo se ha dicho que nuestros antepasados vivían en una tierra donde reinaba la igualdad y la libertad. En ello han tenido influencia tanto la defensa de los fueros como las tradiciones y costumbres de la sociedad. Aún así, ha habido ocasiones en las que se ha atentado contra la libertad de las personas. Entre 1617 y 1618, los fieles de las Santa Iglesias que se reunían en las juntas de la Merindad de Durango utilizaron las acusaciones de brujería para imponer sanciones o castigar a hombres y mujeres de sus pueblos. ¿Qué pecado habían cometido aquellos hombres y mujeres que fueron acusados? Al fin y al cabo, hacer su vida fuera de la uniformidad social, política y religiosa que se imponía en la sociedad de la época. El 5 de julio de 1618, en la Junta de la Merindad, decidió lo siguiente: de las tres mujeres que permanecían en la cárcel de la Casa Auditorio de Astola, acusadas de brujería, liberar a dos. Esta decisión abría las puertas a un nuevo tiempo. Es por ello, y siendo como somos los sucesores de los alcaldes de aquella época, haciendo uso del poder que se nos otorga a los ciudadanos, queremos pedir perdón
a sus descendientes por el dolor y el sufrimiento que provocaron las decisiones tomadas ahora hace 400 años, en contra de la libertad de pensamiento. Y proclamamos firmemente que trabajaremos para ser un pilar firme donde se sustente una sociedad que, teniendo en cuenta la igualdad entre hombres y mujeres, apoya la libertad de pensamiento, conciencia y de creencias. En consecuencia, toda aquella acción que vaya en contra de estos principios recibirá nuestra más absoluta reprobación. Eskerrik asko. Bago, ez aurrera, Jon Andreok, oin banan-banan herritarok ordezkatzen gaituzten udalerrietako eta ekitaldi honetan parte hartu duten ekitaldi nagusitako ordezkari sinatuko dute manifestua banan-banan nik deituala urreratu maira eta dagokizuen lerroan sinatuko duzue. Sinatu ala bueltau zaitezie zuen jarlekuetara, da gero azkenak sinatu ostien danok alkartuko zaie alako argazki orokor bat gauzatu alixeteko emintxe bertan. Gero kanpora pasatuko gara, azken dantzaldize eta azalduko zuete nondik norakue. Beraz, eta ordena alfabetikuen herrien izenak aitetuko duaz, eta herrien alkatie pasauko die banan-banan, batzuk izenezik gaur ezin izendabie, euren ordezkarizek ez dabie sinatuko, urrengo egunen baten sinatuko dabie alkatiek eurek, edo alkatesiek, Durangoko kasuen, manifestue. Eta, karo, derrigorrez eta ezinbestien ordena alfabetikue aitetzen badugu, ba, lehenengue, badakigu, Abadiñoko alkate jauna, José Luis Navarro Mesedez, aurrera sinatu. Gaur egun, aspaldi hiru alkate eukibesan inguruek, ja batu zien, oin atxondo, lehen azpe arrazola eta pata zien, hor alan agertzen da orduko dokumentuetan, oindala laerun urteko dokumentuetan, gaur egun, ba, hemen daukagu, Atxondoko alkatie, David Cobos, aurrera mesedez. Berrizko alkate jauna, gaur ezin jaetorri, Lorea Rementeria daukagu, gugaz, ongietorri Lorea, Durangoko alkatesa handeri ebaitzi berri irigorazek ezin du, Jose Mari Andrez daukagu gugaz, Elorrioko alkatesa handeri, Idoia Buruaga bai, badaukagu hemen, Idoia, aurrera mesedez. Ermuko alkatie, Carlos Totorika, aurrera Carlos. Ah, ez da etorri, bueno ba, Gidoie batzutan, son las cosas del directo, zer duena, ez da, bueno ba. Garaiko alkatie bai, Gontzal Sarrigoitia, Gontzal, aurrera. Iurretako alkate jaune, Iñaki Totorika guena, Iñaki aurrera mesedez. Isurtzako alkatezie Eva Maria Muñoz. Mailadiko alkate jauna, Barriro be, Oholtzara, Igor Agirre jauna. Mainariko alkate jauna, Endika Jaio. Otxandioko alkate jaunak ezin izen dago etorri, Urtzi Armendarizek, mendaukagu ordezkarize, izena, apelido ez dut ondo apuntau, Miren Urgoiti, Urigoiti, bai, parkatu, nire letri azkenin ja, bueno. Zaldibarko alkate handerea, Eneritz Azpitarte, barri dobe, aurrera Eneritz.
gaur enteraunaz, Jon Irazabalen eskutik nire asko guztetan datazune kontuk, lehen bere Zaldibar etzala, Zaldibar saldua baino, Zaldibar beheko estazinoko inguruen izena zala, eta gero zabaldu zala, baina berez, benetako aspaldiko erdiaroko izena eta saldua zala. Bueno, bitxikeria, edo bitxitasun moduen, ezta? Mankomunitateko presidentea, Aitor López, barriro be, aurrera Aitor. Gerede Galkarteko presidentea, Nerea Mujika, aurrera Nerea. Eta azkenik, Bizkaiko Batzar Nagusiko presidentea dan, Ana Otadui Anderea. Horein alako instruzio txikitxo batzuk. Nire agurraren ostien urten ingo dugu, eta kanpoaldien Durangaldeko hainbat neskek, barri dobe horrekin gauz, hainbat neske sokadantza gauzatuko dabe, danon ohorez, eta... Bai, bai, ontxe, lehenengo argazkize nire agurronen ostien, hau da, lehenengo nire aguraren ostien, dan, bueno, ordezkari zen argazkize gero urten ingo dugu, sokadantza izango da, eta sokadantzaren ostien, danon, gonbidatu ope, urreratu ingo gara, ba, danon arteko, ez dakit argazki orokor bat itxeko, nik argazkilarizek esango dabe, baina nik usteot egoki, baino egoki jau izango litzatekela, edo ermitza ostien izenda, edo Anboto Mendize ostien izenda. Gero, horren ostien, alako kopotxo bat jateko aukeri izango dugu, honegin janak, kalterik ez edanak, eta jaun andreo, ba, honen bestez, honekin eta honetan, amaitutzat joko dugu, gaurko ekitaldi hau, txartu esanak, parkatu ondo esanak, goguen hartu, ondo bizi, ezkerrek asko aurreratzea, ikik da hurrengo dara.